Grabatzen ari garen unean, arratsaldeko laurak izateko 20 minutu falta diren honetan, atzo Eibarko astelena pilotalekuan, Dariok eta Arbizuk, Bakaikoa eta Morga Etxebarriaren aurka jokatu zuten norgehiagokaren analisia egingo dugu, gogoratuko dugu, atzo, Binakako B-serie txapelketako zazpigarren jardunaldiko lehen partida jokatu zela Eguberri egunez, ohiko moduan Eibarko astelenan eta garaipena Bakaikoa eta Morga Etxebarriarentzat izan zen 22 eta 14ko emaitzarekin. Honen bestez, lehen puntua eskuratu zuten atzo Alberdi bigarrena Morga Etxebarria bikote titularrak. Norgehiagoka hasieran oso berdindua izan zen, batez ere 12 eta 9 horretara arte, Dario oso ongi mugitzen ikusi genuen, atzean berme handiagoarekin, behar bada Aimar Morga Etxebarria, baina batez ere Joanes Bakaikoak egin zuen norgehiagoka aipatu behar da, izan ere ofizio ikeragarriko norgehiagoka jokatu zuen Etxarri Aranazko aurrelariak, eta hori izan zen bikote urdinaren garaipenaren gako nagusietako bat. Gerora ordea egia da Dariok eta Arbizuk estutu zutela, esan dugu 12 eta 9 arte, baina hor gako oso garrantzitsu bat egon zen, eta gako hori Bakaikoa eta Morga Etxebarria 8 eta 4 aurretik ipini zirela izan zen. 8 eta 4 aurretik ipini ziren zergatik, Bakaikoak oso ongi asmatu zuelako pilotarekin. Pilota berria zen, luze sakatu zuen, asko arriskatuaz, baina ongi atera zitzaion eta Aron Arbizuri hor atzetikan kosta egiten zaio eta 3-4 tanto jarraian sakearen bitartez atera zituen Bakaikoak. Gero ordea afera hori beste aldera joan zen une batean, izan ere Aron Arbizu agintzen hasi zenean Darioren sake pozoitsuak eta tarteko, hor dominatzen hasi ziren eta ia partida berdintzea lortu zuten, baina hor Aron Arbizu erori egin zen, ikusi zen norgehiagokaren tarte horretan sakeak Bakaikoak luze atera zituen tarte horretan Aron Arbizu ere sufritzen aritu zela, eta sufrimendu horrek gerora odolkiak ordainetan eman zizkion Aron Arbizuri. Eta hortikan aurrera ja da Dariok eta Arbizuk ez zizkien inolako kilimarik egin, Bakaikoak eta Morga Etxebarriak eurenean jarraitu zuten, Morga Etxebarria berme handiarekin atzean, dominatu behar zuenean dominatu, eutsi behar zuenean eutsiz, partida egokia egin zuen, eta badirudi eskuetako arazo horiek da ahaztuta dituela Zornotzako atzelariak, eta Joanes Bakaikoaren partida esan dugu aipagarria izan zela, eta berriro ere esan behar dugu, ez? Aurrean sekulako tantoak bukatu zituen, horrez gain defentsan ere bikain aritu zen, sakearekin esan dugu asko asmatu zuela, eta ofizio handiko norgehiagoka, eta beretzako ere konfidantza hartzeko ezinbestekoak dira horrelako norgehiagokak. Atzoko kasuan Alberdi bigarrenaren ordez sartu zen, baina ziur naiz hemendikan aurrera ordezko gehiago behar direnean ere Joanes Bakaikoa hortxe izango dela. Hortikan aurrera da 21 eta 12 ere jarri ziren, baina azkenerako 2 tantu egin zituzten Dariok eta Arbizuk, eta norgehiagoka 22 eta 14 amaitu zen. Dariok Salaberriaren ordez jokatu zuen, Bakaikoak berriz Alberdi bigarrenaren ordez, lehengo astean gainera Mata eta Arbizu larun batean Iruñean egur handia jasotzetik zetozen, 22 eta 3 galdu zuten Zubizarreta eta Ugarte mendiaren aurka, eta Senarrek eta Salaberrik jokatu zuten Donostian Alberdi eta Morga Etxebarriaren ordez, hauek ere galdu egin zuten, eta funtsezko puntua zen gaurkoa, eta honen bestez, atzoko norgehiagokaren ostean, Alberdik eta Morga Etxebarriak aurreratu egin dute Salaberria Arbizu bikote titularra, izan ere biek puntu bana dute, baina tanteoaren ondorioz Alberdi bigarrena eta Morga Etxebarria hobeto geratu dira. Hauxe beraz, norgehiagoka honen inguruan esan behar genuen guztia, hurrengoan gehiago izango zuen, bitartean on izan, agur.